Kaixo, ongi etorri Gernikako Bakearen Museora. 1988tik Gernikako Bakearen Museoa hartzen duen eraikina, 1941 eta 1944 urteen artean eraiki zen. Bombardaketaren ondoren hiria berreraiki zen garaian. Epaitegiak, posta eta telegrafoak hemen ezarri ziren 90ko hamarkadara arte. Orduan, Gernikako udalak birmoldatu egin zuen, museoa ohartzeko, eta Gernikako bombardaketan eta gerra zibilean zer gertatu zen jakitera emateko xedez. 2002 urte azkeroztik, Gernikako Bakearen Museoa fundazioarena da, eta 3 patrono nagusi ditu, Gernika Lumoko udala, Eusko Jaurlaritza eta Bizkaiko Foru Aldundia. Zatoz nirekin Gernikaren historian eta memorian barrena, eta bakearen eta giza eskubideen alde lan egiteko nahia ezagutuko duzu. Ibilbide honek gure erakusketaren zertzelada nagusiak erakutsi nahi dizkizu. Geroago, alana izan ezkero, dendan erosi ahal izango dituzu testuak. Orain, 2 solairutan zehar bisitatuko duzun erakusketa iraunkorrak 4 galderaren inguruan gogoeta eginarazi nahi dizu. Zer da bakea? Zer gertatu zen Gernikan 1937an, bakerik gabeko une batean? Nolakoa izan zen bombardaketa? Ura bizi eta sufritu zuten pertsonek kontatutako kontakizuna. Zer gertatzen da gaur egun munduan bakearekin eta giza eskubideekin? Erakusketa iraunkorraren bisitari ekingo diogu eta horretarako horma zuriko korridore bat zeharkatuko dugu. Gandiren esaldi honi erreferentzia egiten diona. Ez dago bakerako biderik, bakea da bidea. Sigisaga egingo dugun ibilbide hori bakearen kulturari lotutako hainbat ideiari eta kontzepturi buruz hitz eginez hasten da. Ezkerrean, bake adostuari erreferentzia egiten dion lehen ideia dugu. Pax Romana ere esaten zaio, eta itunean eta bake akordioetan oinarrituta dagoen ideia bata. Lehen kontzeptu horrek onartzen du bakearen arduradun bakarrak itunak sinatzen dituztenak direla, eta halaber, behin itun horiek sinatuta, ez dagoela gerra egoerarik, ez da indarkeriazko gatazkarik ere. Baina denok dakigu hori ez dela horrela izaten. Izan ere, benetako bakea lortzeko, gizarte osoak hartu behar du parte, arduraz, egunero, pixkanaka eta edozein itunetik haratago. Bakearen lehen ideia horren ondoren, korridorearen eskuinaldean, 2. ideia dugu. Barne bakea, sarritan erlijio desberdinekin, meditazioarekin eta erretiro espiritualarekin lotu izan dena, naiz eta egiaz, kontzeptu hori gure buruarekin bakean gauden edozein uneri buruz ari garenean erabili dezakegun. Korridorean aurrera egingo dugu, eta ezkerrean beste kontzeptu edo ideia batekin egingo dugu topo. Ekopazifismoa. Hau da, bakeari eusteak planetako baliabideak erabiltzearekin duen lotura estua. Planetako baliabide naturalekiko errespetu falta horren ondorioz, gatazka bortiz ugari sortzen dira. Adibidez, uraren erabilerarekin edo mineralen erauzketarekin lotutakoak. Aurrera jarraituz, eskuinean, eguneroko bakea ideia dugu. Oso kontzeptu sinplea eta pertsona guztiok inplikatzen gaituena. Gizakiak, maitasuna eta beste behar material eta ez material batzuk ez ezik, ase beharreko oinarrizko behar batzuk ditu. Etxe bizitza, elikadura, jantziak, lana, osasuna eta hezkuntzari buruz gara, beste zenbait premiaz gain. Giza talde bat oinarrizko premia horiek lortu ezinik bizi bada, ez dago justiziarik eta indarkeriazko gatazkak ugari egiten dira etengabe. Beraz, bake horren gabezia gertatzen da egunero. Ibilbide hau amaitzeko, gogoratu behar dugu pertsona guztiok dugula erantzukizuna bakea garatzeko eta hari eusteko, tokiko mailan eta maila globalean, bai eta maila pertsonalean eta gizarte mailan ere. Horregatik, oso pertsona ezagunen argazkiak ikus daitezkeen arren, Gandirenak eta Martin Luther Kingenak adibidez, pertsona anonimoenak ere badira. Hala nola, ikasle batena tankeen aurrean Tiananmenen, baita historiako une desberdinetan gerren aurka egindako protesta mugimendu sozialen argazkiak ere. Ikusiko zenuen halaber, ibilbide honetan hainbat bitrina daudela bakearen aldeko ekimenekin lotutako hainbat objektu erakusten dituztenak. Hala nola, UNESCOren bakearen aldeko hiria saria, IZIP saria,
eta bakearen aldeko martxa. Museoak eta Gernikak ekimen horietan hartu dute parte. Espero dugu orain gogoan izango duzula zenbat ideiak eta kontzeptuk duten zerikusia bakearekin eta nola eragiten diguten pertsona guztiei, modu desberdinetan eta munduko leku desberdinetan. Jarrai dezagun aurrera, eta sar gaitezen hurrengo areto urdinean, bakea 21. mendean izenekoan. Han, bake garaietara garamatzaten irudi garrantzitsuak ikus ditzakezu. Aretoaren erdian, tresna simbolikoen banku bat duzu, edozein bitartekarik hainbat motatako gatazkei aurre egiteko eskura dituen tresnak hobeto ulertzen lagunduko dizuna. Begiratu argazkiei, eta orain, bi kontzeptu garrantzitsu sakonduko ditugu. Lehenengoa, gatazka hitza da. Zer esan diezadakezu hitz horri buruz? Askotan pentsatzen dugu kontzeptu horrek konnotazio negatiboa duela beti, baina egia esan ez da horrela. Gatazka aldaketarako aukera bata, aurrera egiteko aukera bat, eta modu positiboan zein negatiboan ebatz daiteke. Bigarren kontzeptua indarkeria da. Kasu honetan, Johann Galtung bakearen teorikoak ikertutakoari jarraituz esan dezakegu 3 indarkeria mota daudela. Zuzena, kulturala eta egiturazkoa. Izeberg batekin konparazioa egingo bagenu, zuzeneko indarkeria izebergaren punta izango litzateke. Agerikoena, heriotzak, zaurituak, suntsipen materiala. Baina izebergaren oinarrian badira askoz handiagoak diren beste 2 indarkeria mota, askotan ikusezinak direnak. Indarkeria kulturalez ari gara. Matxismoa, arrazakeria, kultura edo hizkuntza bat erabat garatzeko ezintasuna. Baita egiturazko indarkeriez ere, botere egiturek eragiten dituzte, eta horien ebidentzia argienetakoa munduan dagoen desberdinkeria handia da. Ez da benetako bakerik izango indarkeria mota horiek desagerrarazten ez badira. Honaino, oinarrizko ideia batzuk azaltzen saiatu gara. Bakea, gatazka, indarkeria, bakea zer den hausnartzera bultzatu nahi zaituen lehen galdera honen bidez. Jarraitu alderik historikoenean barneratzen, eta hausnartu bigarren galderaren inguruan. Zer gertatzen zen Gernikan 1937an gerra zibilean, bakerik gabeko une batean. Sartu Begoñaren etxean, eta egin bidaia bat denboran zehar. Ate urdina irekita badago, aurrera, bestela, itxaron. Gernikako emakume horrek bonbardaketaren aurretik bere bizitza nolakoa zen kontatuko digu. Entzun nahi alduzu haren kontakizuna? Erabili ezkerreko paneleko botoiak, eta aukeratu zer hizkuntzatan entzun nahi duzun. Zenbait segundoz, bonbardaketa bat jasatea zein beldurgarria den bizial izango duzu hemen. Kontzentratu eta egon isilik ikusentzunezkoa amaitu arte. Areto historikoak. Nola sentitu zara Begoñaren etxean? Begoñari entzun ahal izan diozu nola saiatu ziren Gernikako herritarrak gerra egoera normalizatzen. Zoritxarrez, une honetan munduan pertsona ugari dago egoera horretan. Hasi ibilbidea museoko areto historikoetan barrena. Baina lehenik ikusi lasai areto hau. Ilunagoa, beirazko azalpen panelez betea. Hondakinez betetako zoruak hiri hauskorra eta suntsitua sinbolizatu nahi du. Gernika hala izan baitzen 1937ko apirilaren 26ko gauean. Imaginatu zer izan behar duen hiria hala aurkitzeak bonbardaketa suntsitzaile baten ondoren. Jarraian, zenbait zertzelada historiko ematen saiatuko gara. Uler dezazun zein izan zen testu ingurua gerra zibilaren aurretik eta hark zirauen bitartean, nola iritsi ahal ziren egoera horretara eta zein izan ziren Gernikako bonbardaketaren ondorioak. Areto honen lehen zatian, Gernikako hiribilduaren jatorria eta garapena azaltzen duten argazkiak eta testuak ikus ditzakezu. Leku honen garrantzi historikoa ez datorkio gerran izandako eginkizunagatik, baizik eta Gernikako arbola eta batzaretxea euskal nortasuna definitzen duten elementu gisa finkatu zirenetik. Egin pixka bat aurrera, eta gerra aurreko urteak nolakoak izan ziren jakingo duzu. 1931ko apirilaren 14 Espainiako Bigarren Errepublika aldarrikatu zen hemendik oso gertu, Eibarren.
1931-tik 1936 arteko garaia nahasia eta zaila izan zen Espainiako historian, baina aldi berean oso itxaropentsua biztanleriaren hainbat sektorentzat. Garai horretako hainbat gatazkaren artean, erreforma sozialak zeuden. Alderdi politiko aurrerakoiek bultzatuak gizartearen egituretan aldaketak egiteko asmoarekin, baina alderdi politiko kontserbadoreek ez zituzten gustuko. Zer erreformari buruz ari gara? Besteak beste, honako hauek. Nekazaritza erreforma, gizarte erreformak, horietako batzuk emakumeen eginkizunei eta rolei oso lotuak. Eta hezkuntza erreformak, analfabetismoa murriztuko zuen sistema publiko unibertsal, laiko eta mistoa bilatzen zutenak. Ez gara luzatuko egin ziren edo egiten saiatu ziren beste erreforma askori buruz hitz eginez, baina aipatu behar dugu zen olako garrantzia izan zuten autonomia estatutuek une historiko horretan. Euskadik eta Kataluniak aldi horretan onartu zituzten estatutuak, eta Espainiako beste eskualde batzuk ere horiek eztabaidatzen ari ziren beren burua modu autonomoagoan gobernatu ahal izateko. 1936ko otsailean hauteskunde orokorrak egin ziren eta Fronte Popularra nagusitu zen. Errepublikanoak, sozialistak, komunistak eta anarkistak biltzen zituen ezkerreko alderdien koalizioa. Geroago, Euskal eta Kataluniar abertzaleak ere hartuko zituen barnean. Fronte Popularrak erabat sinesten zuen beharrezkoa zela erreforma sozial horietan sakontzea. Giro horretan murgilduta eman zuten estatu kolpea, 1936ko uztailaren 18an. Eskuineko alderdiek, armadaren zati batek eta elizaren zati handi batek babestuta. Sanjurjo, Mola, Franco eta beste general batzuk militarki matxinatu ziren hautetxontzietan garaile izan zen gobernu demokratikoaren aurka. Horrela, Espainia bitan banatu zen. Alde batetik, errepublikaren gobernuari leial zitzaion Espainia, eta bestetik, matxinatuak, frankistak edo beren burua armada nazional gisa aldarrikatu zutenak babestu zituen Espainia. Une horretan, gerra zibila hasi zen, Espainian kokatutako gerra, baina nazioarteko osagai ugari zituena. Gerra hasi eta zenbait hilabetera, 1936ko urrian, Euskal Autonomia Estatutua onartu zen, eta Jose Antonio Agirrek lehen lehendakari karguaren zina egin zuen, Gernikako arbolaren azpian. Ibilbideko hainbat argazkitan ikus dezakezu une hori. Eusko Jaurlaritza berriak, gerrak eragindako zailtasunen ondorioz, estatutuak ahalbidetzen zuena baino, askoz modu independienteagoan ere funtzionatu zuen. Halaber, 1936ko urrian, Francisco Franco armada matxinoko general nagusi izendatu zuten, eta gerra amaitzean, Espainiako diktadore bihurtu zen 36 urtez, 1975ean hil zen arte. Espainian, gerrak 3 urte iraun zuen, 1936ko uztailetik 1939ko apirilera arte. Euskal Lurraldean berriz, 13 hilabete inguru, 1937ko abuztura arte. Eusko gudarostearen zatirik handiena Santoñako itunaren bidez errenditu zen, Kantabriako izen bereko herrian. Gerraren lehen kanpainak Espainiaren hegoaldea eta Madrilen konkista, hau da, hiriburuarena izan zituen helburu. Horren ondoren, 1937ko udaberrian, iparraldeko kanpaina deritzona hasi zen. Armada matxinoaren aireko erasoak areagotu egin ziren Durangoko bombardaketaz geroztik, 1937ko martxoaren 31, eta haien helburua Kantauri itsasertzeko erresistentzia errepublikanoarekin erabat amaitzea zen. Orain, jarraitu aurrera, eta begiratu irudiei, zenbait hegazkin modeloaren maketak aurkituko dituzu. Gernikako bombardaketan parte hartu zutenetako batzuk dira. Alemaniar eta Italiar hegazkinak Euskal Herri bat bombardatzen? Ez al zegoen nesku ez hartzeko itun bat? Zenbait kontu argitu behar dira hemen. Izan ere, 1937ko apirilean, Gernikako bombardaketa gertatu zenean, armada matxinoaren zerbitzurako hegazkinen 199 alemaniarrak eta italiarrak ziren.
Gerrak Euskal Lurraldean iraun zuen 13 hilabeteetan 1200 bonbardaketa baino gehiago egin ziren herri ugaritan, eta horietatik 1000 baino gehiago armada matxinatuak egin zituen, zehazki Alemaniako armadako Kondor legioak eta Italiako abiazione legionariak. Gernikako erasoari dagokionez, bi indarren kombinazioa izan zen. Armada errepublikanoak, ordea, desabantaila handia izan zuen, ez zituen hegazkin asko, eta aireko errefortzuak eskatu zituenean, esku ez hartzeko ituna arduratu zen onaino iritse zitezen. Itun hori, 1936ko abuztuan adostu zuten Europako 27 estatuk, eta haren xedea zen atzerritarrek Espainiako Gerra Zibilean ez esku jartzea, eta gatazka ez nazioartekotzea. Izan ere, tentsio handiko garaia zen Europako demokrazien eta diktaduren artean. Ituna fartsa bihurtu zen, Alemaniak, Italiak eta Portugalek armak saldu baitzizkioten armada matxinoari, baita gerra hasi aurretik ere. Eta gainera, lehenengo biek, Alemaniak eta Italiak parte hartze aktiboa izan zuten gerran. Geroago, 1936ko urrian, Sobietar Errepublika Sozialisten Batasuna ere gerra materiala bidaltzen hasi zen armada errepublikanoari. Bai Mussolinirentzat, bai Hitlerrentzat, Espainiako Gerra Zibila beren armen, lurrekoak, airekoak eta itsasokoak saiakuntza bankua izan zen, gerra esperimentu bat, gerora, Bigarren Mundu Gerran, modu intentsiboan aplikatuko zutena. 1937ko apirilean, armada matxinoak Bilbora iritsi nahi zuen, baina zailtasun handiak zituen, bereziki Bizkaian dugun orografia menditsua dela eta. Burdin esia, Bilbo etsaien erasoetatik babesteko, hiriaren inguruan eraikitako gotorleku sistema, tunelez, bunkerrez eta lubakiz osatua, amaitu gabe zegoen oraindik, eta haren bitartez, tropa etsaien balizko erasoa gelditu nahi zuten. Matxinatuen helburua bonbardaketa bortitzak egitea zen, herritarren eta, bereziki, Euskal Armadaren beldurra eta desmoralizazioa egiteko, eta horrela, Bilboren errendizioa bizkortzen saiatzeko. Hainbat arrazoi zirela eta aukeratu zuten Gernika bonbardaketa suntsitzailearen helburu gisa. Babes militarrik gabeko herria zen, hainbat ospitale zituen eta oraindik ez zuen gerrak ukitu. Beraz, ondo ikuszitekeen erasoaren ondorioa. Gainera, biztanleriaren zati handi bat herrigunean zegoen, astelehen bat aukeratu baitzuten, azoka eguna, 1937ko apirilaren 26 zehazki. Herriak euskal iruditerian eta nortasunean duen izaera simbolikoak are egokiagoa egiten zuen, lortu nahi zuten etxipena eragiteko. Gernikako bonbardaketa arratsaldeko 4:04 inguruan hasi zen, eta gutxi gorabehera 8:04 gutxi arte iraun zuen. 3 ordu eta erdi inguruz, eta etenik gabe, Alemaniar eta Italiar hegazkinek izua eragin zuten biztanleria zibil babesgabean, eta herria txiki-txiki egin zuten. Hegazkinak Gasteizen, Burgosen eta Sorien zeuden 3 aerodromotatik zetozen. Ikus dezakezunez, bitrinetan dauden bombek erabateko suntsipena eragin zuten. Bomba apurtzaileek eraikinen teilatuak hautsi zituzten, eta solairuz solairu zuloak egin zituzten, behera iristean lehertuz. Kontuan izan behar da garai hartan eraikinek zurezko egitura zutela. Gero, milaka bomba su eragile jaurti zituzten. Bomba apurtzaileek egindako zuloetatik sartu, eta dena azkar kiskaltzea eragin zuten. Gernikan bera etorri ziren 287 eraikinetatik asko bombek suntsitu zituzten, eta beste batzuk erre egin ziren, besterik gabe. Bombaketariek karga jaurti ondoren, eiza hegazkinen txanda zen. Betik egan eginez, beldurrak jota ihes egin nahi zuten herritarrak metrailatzen saiatu ziren. Jende asko aldirietara ihes egiten saiatu zen, baina esan bezala, izua eragiteko bonbardaketa izan zen, eta herritarrak izan ziren erasoaren helburuetako bat. Durangoko bonbardaketaz geroztik, 1937ko martxoaren 31, biztanleria zibila babestearen garrantziaz jabetu ziren, eta ondorioz, hainbat babesleku antiaereo eraiki zituzten. Horietako asko oraindik amaitu gabe zeuden Gernikako bonbardaketa gertatu zenean.
Baina kontuan izan behar da, gerra garaian Gernikak 5.600 biztanle inguru bazituen ere, bonbardaketaren egunean 10.000–12.000 pertsona bildu zirela bertan. Eskualde osoko jende asko etortzen zen astelenero produktuak azokan saltzera, eta beste asko erostera, beharrezko produktuak eskuratzera. Bonbardaketaren egunean, 7 tren iritsi ziren Bilbotik, han urriak ziren produktuak Gernikan erosteko asmoz. Horrez gain, esan behar da une hartan, Gipuzkoako 100.000 errefuxiatu baino gehiago zeudela Bizkaian, eta gehienak Bilbon bazeuden ere, inguru honetara ere etorri ziren asko, gerrako frontea 30 kilometro ingurura baitzegoen. Ibilbidean, bonbardaketaren ondoren Gernikaren egoera islatzen duten irudiak ikus ditzakezu. Herriaren 95% baino gehiago suntsituta geratu zen, eta oso eraikin simboliko batzuk, hala nola San Joan Eliza eta Frontoia, ez zituzten berreraiki. Aldiz, arma fabrikak, Andre Maria Eliza, Errenteriako zubia, Gernikako arbola eta beste leku esanguratsu batzuk zutik geratu ziren. Joan ibilbide historikoaren azken aretoraino, eta han, zure eskuinean, garai hartako egunkarietako artikuluak ikus ditzakezu. Gernikan gertatutakoaren berri oso modu desberdinetan eman zutenak. Egoera horrek gogora ekartzen digu gaur egun ere zer gertatzen den. Nazioartean oihartzun nahikoa duen edozein gatazkatan gertatzen da borroka mediatikoa. Hau da, komunikabideak beste gerra fronte bat balira bezala erabiltzen da. Gernikaren kasuan, bonbardaketaren gauean bertan, nazioarteko kazetari batzuk iritsi ziren ona Eusko Jaurlaritzak ohartarazita. Eta haiek izan ziren gertatutakoa dokumentatu zuten lehenak, bizirik iraun zutenen testigantzak jasotzen zituztelarik, nora ezean iesi pertsona maiteen bila zebiltzala. Guztiek idatzi zituzten kronikak bonbardaketaren albistearekin. George Steer Britaniarra izan zen bere kronika The Times eta The New York Times egunkarietan argitaratu zuen lehena, bonbardaketa gertatu eta 2 egunera. 1937ko apirilaren 28an. Armada matxinoak ordea, ukatu egin zuen apirilaren 26an inolako bonbardaketarik izan zenik, argudiatuz Euskal eta Asturiar separatista gorriak izan zirela iesean Gernikari su eman ziotenak. Naiz eta albistean nazioartean lehertu eta oso propaganda negatiboa eragin, gezurra gailendu zen Gernika hartu ondoren, eta diktadurak iraun zuen bitartean eutsi zioten gezur hori. Apirilaren 29an, bonbardaketa gertatu eta 3 egunera, armada matxinatuak Gernika okupatu zuen. Soldadu falangistek eta erreketeek, karlista nafarrak, italiar, marokoar eta alemaniar tropen laguntzarekin herria hartu zuten. Une horretatik aurrera, Gernika erabat itxi zuten, eta hainbat egunez bonbardaketaren arrastoa kendu, eta aldi berean, gasolina bidoiak jarri zituzten hainbat tokitan. Errepublikaren aldeko tropek Gernikari su eman ziotela zioen bertsioa babesteko. Makillaje historiko horren ondoren, armada matxinoaren aldeko kazetariei sartzen utzi zieten sutearen bertsioa berrets zezaten, eta gezurtitzat jo zituzten bonbardaketa lazgarriari buruz idatzi zuten guztiak. Agintari errepublikanoek eta herritar zibil gehienek Gernikatik alde egin ondoren, ezinezkoa izan zen inolako erroldarik edo ikerketarik egitea. Hortaz, gaur egun oso zaila da jakitea benetan zenbat pertsona hil ziren, zenbat pertsona geratu ziren betiko lurperatuta hondakin tona horien guztien azpian, zenbat zauritu izan ziren, eta zenbat familia geratu ziren etxerik gabe. Biktima kopurua nahiko gai polemikoa da oraindik, eta zaila da argitzen. Eusko Jaurlaritzak Errepublikako gobernuari bidaltzeko txosten bat egin zuen, eta haren arabera, 1654 hildako izan ziren. Bonbardaketaren gauean bertan Gernikara iritsi ziren kazetariek 600–800 hildako baino gehiago ikusi izana aipatu zuten, eta bizirik atera zirenen testigantzek 1000 hildako baino gehiago aipatzen zituzten. Biktima kopurua argitzeko zailtasuna islatzen duten 2 gertaera aipatu behar dira. Alde batetik, herriko hondakinak kentzeko lanek iraun zuten 4 urteetan, etzen jakinarazi gorpu bakar bat ere aurkitu izan zenik. Zaurituei dagokienez, trenez iritsi ziren Bilbora, eta gehienak basurtuko ospitaletik igaro ziren.
Baina armada matxinoak 1937ko ekainean Bizkaiko hiriburua hartu zuenean, bombardaketaren ondorengo lehen asteko ospitaleko erregistro fitxak suntsitu zituen. Hori dela eta, ia ezinezkoa da jakitea zenbat zauritu iritsi ziren Bilbora bombardaketaren ondoren, nor ziren eta zenbat hil ziren. Ez dugu areto historiko honetako ibilbidea amaitu nahi, berreraikuntzari buruz labur bada ere hitz egin gabe. Funtsezko gaia baita ingurunea suntsitzea dakarren edozein gatazka armaturen ondoren. Armada matxinoak Gernika hartu zuenean eta batez ere, gerra amaitu zenean, herrialdearen berreraikuntzak oro har eta Gernikarenak bereziki bere biziko garrantzia hartu zuen propagandari zegokionez. Suntsitutako eskualdeen eta konponketen zuzendaritza nagusia sortu zen. Gerran suntsitutako mota guztietako azpiegituren berreraikuntza proiektatu, egin eta kontrolatzeaz arduratuko zen erakundea. Erregimen frankista berriak itxuraz konponezina zen dilema bat zuen aurrean. Herrialdea berreraiki nahi zuen, baina ez zuen horretarako baliabide ekonomikorik ez eskulanik. Izan ere, 100.000 pertsona hilik, zaurituta, preso edo erbestean zeuden. Bigarren Mundu Gerraren hasierak, 1939ko irailean, are gehiago okertu zuen egoera, batez ere, material eskasiari zegokionez. Dilema hori, lanaren bidez zigorra berrerosteko patronatuaren sorrerarekin ebatzi zen, ideia hau oinarri hartuta. Errepublikanoek suntsitu zuten Espainia, beraz, haiek berreraiki beharko dute. Hala, milaka preso errepublikano armada matxinatuaren eskuetan geratu ziren, eskulan esklabo gisa, eta haiei esker, gerran suntsitutako azpiegiturak, etxebizitzak eta gainerako instalazioak eraiki ahal izan ziren. Argazkien artean, gerrako presoak ikus ditzakegu, Gernikan hondakinak kentzen. Era berean, interesgarria da ikustea Gernikak Franco seme kutun izendatu zueneko plakaren irudia. 20. mendearen ia amaierara arte izan baitzuen titulu hura. Baldintza hori ezinbestekoa zen berreraikitzeko aukeratutako hiri eta herri guztietan, eta Gernikan ere hala gertatu zen. Beste baldintzetako bat, hiriaren 75% baino gehiago suntsituta egotea zen, eta Gernikan 95% baino gehiago zegoen suntsituta. Azkenik, aretotik irten aurretik, erreparatu Gernikaren eta Alemaniaren arteko adiskidetze prozesuari. Bide luze hori ezin izan zen egin diktadura frankistan. Erregimenak isiltasuna ezarri zuen, eta horren ondorioz, ezinezkoa zen bombardaketaz agerian hitz egitea, errepresaliak jasateko beldurrez. Beraz, bizirik atera zirenek ez zuten aukerarik izan bizi izandakoaren memoria sozializatzeko, bertsio ofizialaren guztiz kontrakoa baitzen. Isiltasunezko urte horiek guztiak zama astuna izan ziren garaituentzat egiaz gertatutakoaren transmisioan, familia barruan eta gizartean. Beraz, adiskidetze prozesua etzen hasi bombardaketaren 50. urte urrenera, 1987, eta Gernika gogoratuz bakearen aldeko ikerketa zentroaren sorrerara arte. Petra Kelly, Alemaniako Alberdi Berdearen sortzailetako bat, Gernikara etorri zen, eta harrituta eta lotsatuta agertu zen. Bisita hark bultzatu zuen unerik hunkigarrienetakoa 10 urte geroago, 1987an izango zuen prozesua. Alemaniak Madrilen zuen enbaxadorea bombardaketaren urte urrenean izan zen, eta Gernikako merkatu plazan, bizirik atera zirenen aurrean, haiei zuzendutako gutun bat irakurri zuen. Roman Herzog, Alemaniako presidenteak idatzia, Alemaniako hegazkinek eragindako kaltea aitortuz. Alemaniaren aitortza, berandu iritsi eta imperfektua izan bazen ere, simbolikoa izan zen, eta bidea ireki zen Espainiako gobernuak berriki emandako beste urrats batzuei. Italiaren aldetik ez da inoiz inolako aitortzarik izan, horregatik dago oraindik bidea egiteko. Areto historiko honetatik irtetean begiratu ezkerrera, bomba apurtzaile handi bat ikusiko duzu, eta kontsultatu eskuinean gure egungo erakusketa bibliografikoa. Museoak Gernikako bombardaketari eta gerra zibilari buruzko dokumentazio espezializatuko zentruan dituen liburuen ale horiek 2. solairuan daude. Sartu urrats batzuk aurrerago dagoen zurezko areto zirkularrera, in memorian aretora.
Goiko aldean, adiskidetzeari erreferentzia egiten dioten aditzak ikus daitezke. Areto honetan, munduko zenbait adiskidetze prozesu, Hego Afrika, Ipar Irlanda, Australia eta abar aipatzen dituen ikus-entzunezkoa ikus dezakezu, Gernikaren eta Alemaniaren arteko prozesua nabarmentzen duena. Aretoaren erdian, marmol zurizko monolito bat ikusiko duzu, bizirik atera direnen ikurritzetako batekin. Uko egin ahazteari, uko egin mendekuari. Esaldi horrek gure iraganaren irakurketa kritikoa egitera gonbidatzen gaitu, gorrotoa eta ezin ikusia adierazten duten diskurtsoetan erori gabe. Gogorarazten dizugu, ikus-entzunezkoa ikusteko, hizkuntza aukeratu behar duzula ezkerreko panelean, aretora sartu aurretik. Aretotik irten eta museoko bigarren solairurantz zoazela, Luis Iriondoren bi artelan ikus ditzakezu ezkerretara. Luis Iriondo margolaria bizirik atera zen Gernikako bombardaketatik, eta giltzarri izan zen han gertatukoaren transmisioan. Bi lan horien bitartez, zorigaiztoko egun hartan bizi izan zuena erakutsi zuen. Eskuineko eskailera metalikoetatik gora zoazela, erreparatu sabaiko hegazkinei, zure aurreko horman dagoen Picassoren Gernika artelanaren kopiari, eta egiazko Gernikak egin zuen bidaiari, demokrazia garaian Madrilera itzuli zen arte. Ezagutzen al zenuen artelan hori? Zer iruditzen zaizu? Picassoren Gernika. Pablo Picassoren Gernika artelana 20. mendeko artearen ikono bihurtu da zalantzarik gabe, eta gerren zentzugabekeriaren aurkako oihua da. Malagako artistak Errepublikako gobernuaren enkarguz margotu zuen Gernika. Margolana 1937ko Parisko erakusketa unibertsalean jarri zen ikusgai, Espainiaren pabiloian, eta harrezkero, bakearen aldeko eta gerraren aurkako ikur bihurtu zen. Ezkerrean, Dora Maar argazkilariak egindako 4 argazki ikus ditzakezu. Dora Maarrek margolanaren sormen prozesu interesgarria betikotu zuen bere argazkietan. Picassok artearen historiako artistarik oparoenetakoa bazen ere, urtebete zeraman ezer margotu gabe, eta hala ere, hilabete eskasean Gernika sortu eta margotu zuen, haren lanik ospetsuena ziurrenik. Bombardaketa gertatu eta egun batzuetara, Parisko L'Humanité egunkarian kronika bat irakurri, eta maiatzaren bateko manifestazioetan Gernika gehiagorik ez zioten oihuak entzun ondoren, gertatutakoarekin zerikusia zuen zerbait margotzea erabaki zuen Picassok. Franco hil eta Espainian demokrazia ezarri ondorenera arte, ez ziren hasi Gernika New Yorkeko MoMAtik, Museum of Modern Art, Espainiara itzultzeko izapideak. Bai Euskal Herritik oroar, bai Gernikatik bereziki, behin baino gehiagotan eskatu izan da benetako Gernika Gernikan edo Bilbon erakustea, simbolikoki eta aldi baterako, baina eskari hori ez da oraingoz bete. Era berean, garrantzitsua da Gernika margolanean eta gaur egun munduan gertatzen diren beste Gernika batzuetan pentsatzea, eta horrela, arteak duen transmisio ahalmenari buruz hausnartzea. Testigantzak. Oso gutxi geratzen zaigu museoko erakusketa iraunkorrean barrena egiten ari garen ibilbidea amaitzeko. Jarraitu aurrera, eta bombardaketan gertatutakoa kontatzen duten testigantzak jasotzeak zer nolako garrantzia duen ikusiko duzu. Bilduma hori egin zuenetako bat, besteak beste, William Smallwood izan zen, egur txiki, 1971an Gernikara etorri zen estatubatuar bat. Ezinbestekoa da garai hartako testu inguruan kokatzea, oraindik Francoren diktadurapean, konturatzeko zer ondorio zituen 1937an Gernikan gertatutakoaz agerian hitz egiteak. Areto historikoetan aipatzen zen bezala, gerra ostean isiltasuna nagusitu zen eta bizirik atera zirenek ezin izan zituzten beren bizipenak kontatu. Egur txiki euskara ikastera etorri zen, eta ezkutuan 129 testigantza jasotzea lortu zuen. Isilpean bildu zen bizirik atera zirenekin, haien egiazko izenak jakin gabe. Ez izen bat ematen zioten, agintarien errepresaliak saiesteko. Eskuineko bitrinan, jatorrizko testigantza eta transkripzio batzuk ikus ditzakezu. Estatu batzuetara itzuli zenean, Williamek urte askoz gorde zituen, argitaratu ezinik.
Errepublikanoek Gernikari su eman ziotela zioen bertsoak indarra zuen oraindik Estatu Batuetako leku askotan, eta 2012 arte etzen testigantza horien berri izan eta ez ziren argitaratu. Aretoaren amaieran, 2 pantaila handi ikus ditzakezu, bizirik atera zirenen testigantzekin, garai hartako aurrak eta helduak. Bonbardaketaren eta haren ondorengo artxiboko irudiez gain, 12 pertsonak egun hori nola bizi izan zuten kontatuko dizute. Testigantza horiek museoaren ibilbide iraunkorreko azken aurreko areto honetan jarri ziren ikusgai. Lehenago, 2003tik 2018ra, Euskal Gatazkaren testu inguruan motivazio politikoko indarkeriari eskainitako areto bat zegoen. Areto honetan bertan, Fernanda Arrienen txanpon batzuk aurkituko dituzu, erabat urtuak. Fernanda Arrienek bere etxearen errautsetatik atera ahal izan zituen, eta familiarekin gorde zituen, hainbat hamarkadaz. Sartu ikusentzunezkoaren aretoan, eseri eta entzun arretaz bizirik atera zirenen testigantzak. Giza eskubideak. Zer iruditu zaizkizu testigantzak? Ez joan museotik erakusketa iraunkorreko azken aretoa ikusi gabe, giza eskubideei buruzkoa. Areto honetan, 3 kristalen bidez, Picassoren Gernika artelanaren azterketa zehatza egiten da. Margolaneko 3 pertsonaia erabiliko dira, funtsezko 3 eskubideri buruz hitz egiteko. Bizitzeko eskubidea, askatasunerako eskubidea eta berdintasunerako eskubidea. Zer gertatzen da gaur egun 3 eskubide horiekin? Errespetatzen aldira? Etengabe urratzen aldira? 1998ko abenduaren 10ean, Nazio Batuen Batzar Nagusiak giza eskubideen adierazpen unibertsala onartu eta aldarrikatu zuenetik, eskubide horien aldeko bide luzea eginda. Hala ere, inguratzen gaituen munduari begiratu besterik ez dugu egin behar, egiaztatzeko oraindik asko dugula egiteko. Areto honetan, giza eskubideen adierazpen unibertsala ezagutuko duzu, eta halaber, bakearen eta adiskidetzearen aldeko Gernika saria zertan datzan, eta sari horiek urtero nork jaso dituzten jakingo duzu. Hauxe da erakusketa iraunkorraren amaiera. Zure gustukoa izan dela espero dugu, eta gure iraganari eta orainari buruz ikuspegi kritikoarekin gogo eta egiteko balio izan dizula. Azkenik, aipatu nahi genuke museoak bere instalazioen barruan hezkuntza arlo bat duela. Arlo horrek, tailerren bidez, familiekin topaketak antolatuz eta udalekuen bitartez zer gertatu zen eman nahi die ezagutzera belaunaldi berriei. Jarraitu atzeko eskaileratik beheko solairuraino eramango zaituzten geziei, eta handik, oraindik denbora eta energia badituzu, egungo aldi baterako erakusketa ikusi ahal izango duzu, oraindik ikusi ez baduzu. Biziki eskertzen dizugu bisitarekiko izan duzun interesa. Laster berriz ikusiko zaitugulakoan, agur.